Opa, ekipo! Gaurkoan kontatuko dugun ipuina oso urrutitik dator. Bai, oso urrutitik, agian etzaete behin ere herrialde hoietan izan. Mundu arabiarretik dator. Eta kontatuko duguna, hain zuzen, 1001 gehiago liburuan aurkitu dezakezue. Liburu bat izugarri interesgarria adin guztientzat, eta aspaldi idatzi izana, kontatuko dugun ipuina benetan zarra da, euki ditzake, puf, ena izau sartuko, baina 1000 urtetik gora, bai, seguro. Bueno, ba, ipuin potol horretan, besteak beste, gaurkoa. Kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, eta txuluan gorde, txuru, juu. Nik kontari zuek entzule. Pasen behin arrantzale zahar bat. Ez dute esaten gizona ala emakumea ote zen. Guk arrantzalea esango dugu eta zuek nahi duzuena bihurtu. Gure arrantzale zaharrari izugarri gustatzen zitzaion sarearekin arrantza egitea. Eta goizean goiz, antxe eguzkia atera orduko, arraunei eragin, leku egoki bat bilatu, arrain salduak non egongo ote ziren edo antxe bilatu, eta sarea zabaltzen zuen, 4 aldiz zabaltzen zuen, 4 aldiz besterik ez. Ez zituen arrain guztiak harrapatu nahi, bestentzako ere utzi nahi zituelako. Eta goiz hartan, zabaldu sarea, tirakasi, barruan zaurkituko eta harri bat. Ha, harria, ez da jangarria, esan da, zanga, uretara. Berriz ere, bigarrenguan zabaldu, jaso ireki, barruan zaurkituko eta Biarri, orengoan ere, hau ez da jangarri. Hirugarrengoan, txaz, irekita barruan zeharkituko. Hirugarri, ba ez, harrigarri egia izango zen. Haze punteria. Antxe aurkitu zuen bota bat, probatu bota, ta ondo ematen zion, baina pentsatu zuen bota bakarra. Beste aurkituko banu. Ez dugu esan, baina arrantzale hura nahiko poberea zen. Eta botarik ez zuen, horregatik musu bat eman sareari, eta 4. eta azkeneko aldiz, zaz, zabaldu, jaso, ireki, eta barruan zer egongo, eta puf, izugarri pisatzen zuen zerbait. Ze ote zen, zuek esan, ze izan daiteke, izugarri pisatzen duen zerbait, bale bat, ez dakigu, esan azkar pisatzen didala, ze gehiago, beruna, ez dakigu, baina zabalduko du, horrela, ea ba, eskuetatik kentzen dugu, behingoz. Ireki zuen, tandik atera zen laino itxura hartu zuen jeinu bat. Ez zen urdina, hori igual desneik margotu zuen, bakizue, urdinez, eta jarri beste kolore bat. Bestela inkoloro esaten dena, kolor gabia, antxe. Jeinuak behiratu batera bestera. Eta gure arrantzalea pozik, bakizue, jeinuak desioak bete arazten dituzte. Lehenengo gauzaz eskatuko zion, ba, pentsatu gabe beste... Beste bota, zenbaki bera eta kolore bera aukeran. Ze gehiago, ba, eskatuko zion, arrain bat edo beste. Eta ja behin eskatzen hasita, diru, pixkat ez da, sos batzuk, garai batean esaten genuen bezala. Eta desirak antxe ordenian zituela, jeinuak galdetu zuen, nork atera nau botilatik. Tarrantzaleak, nik atera zaitut. Ziur zaudezuk atera nau zula. Blup. Nork aterako zintuen bestela bakarri gaude. Bazuk atera banauzu, oraintxe bertan, hil egingo zaitut. Arrantzaleak ez zuen olakorik espero. Eta denbora irabazteko, eta handik nola ies egin, ba, jakiteko, esan zion, baina zergatik, galdetu zion, zergatik akabatu nahi nauzu, nahiko zarra banaiz, ez dut baluzein aungo. Esango dizut, ara. Kontatu zion bitartean, arrantzalea jeinuari erreparatu zion da, izugarria iruditu zitzaion. Burua zeukan, balkoi baten neurriko. Gorputza eta ipurdia, izango ziren frontoi txiki bana. Eta hain handia izaki, gero, galdera borobila egin zion, baina lehendabizi entzun dezagun, jeinuak nola azaldu zion, esan zion. Botila honetan 500 urte pasa ditut. 100 urte pasa zirenean nire buruari esan nion, hemendik ateratzen dauenari emanko diot, munduko altxorrik handiena. Baina inorken ninduen atera, tantxe geratu nintzen. Nio,
botila xistin honetan, 200 urte pasa zirenean, nire artean, pentsatu nuen, bueno, hemendik ateratzen nauenari, pamango diot, altxor txiki bat. Eta inork atera ez. 500 urte tikertu nengoela pentsatu nuen, hemendik ateratzen nauena, akabatuko dut, gehiegi berandutu delako. Zuk atera nauzu, baina oso berandu motel, 500 urte tardatu zu. Eta orduan, arrantzalea jakin izan zuen, ze galdetu eta zer esan. Eta nola ies egin, aratze azkarra, santzion. Ondo da, asko tardatu dut, baina gauza bat galdetuko dizut. Nola da posible, zuk horrelako burua izaki, san dugu, balkoi baten norriko. Olako ipurdi, bai, ipurdi frontoi, ederrarekin, olako urpezkera izugarria ondiarekin. Nola da posible botila txiki honetan sartzea, ez dizu sinisten. Ez duzu sinisten, ni gai naiz, nahi dudan neurrikoa izateko. Baita zera ere, ba orain txera kutsiko dizut. Jeinua txiki txiki bihurtu zen, eta imaginatzen duzuen bezala, arrantzaleak zer egin zuen. Horixe, harrapatu, botilan sartu eta zahaztu, tapoia jarri eta atzanga, gure tarabuta. Tan geratu zen, zerri alakua, gure jeinua. Uf! Arrantzalea etxera itzuli zen, bota bakarrarekin, baina pentsatu zuen, agian bihar, bestea harrapatuko dut. Ta zuek itxasoan zaudetela, nire herrian adibidez Hondarribian, hantxe bainatzen ari zaretela, botile bat ikusten baduzue, barruan jeinu bat daramana. Irekitzen baduzue, kontuz, arrantzaleak bai ziria sartu zion, baina oraingoan hain egongo da serre, eh? Non, ui, ez duzuen hain errez engainatuko. Eta balazan, alazpazan, sardadila kalabazan, botilen plazan, eta gustatu bazaizue, holaxe egintzazue. Aurrekipa ondo izan, ipuinon!